Cristina Soka da ikasteko, osea, bokazio zientifikoak, teknologikoak, artistikoak bultzatzeko disiplina batzu. Mundu honetan, 20. mundua, mundu teknifikatu bat da, ez? Hitz egiten da inteligentzia artifizialari buruz, teknologia guk gaur egun harremanak egiten dugusan beste pertsonekin ez dira oindala 10 urte egiten ziren modukoak, eta egia da gaur egun aldaketa bat datorrela, ez? Ez da bakarrik mende aldaketa, baitik eta beste sasoi baten aldaketa. Eta guk, 16 ikastetxe osotzen dugun Elizbarrutiko ikastetxeak, prestatuak egon behar da, eta prestatu egin behar dugu gure gizartean behar izango diren lanpostu barrietarako langileak, ez? Behar gineak, ez? Baina guzti horrek deko zentzua etika eta balore humanistiko kristianokaz. Eta gure balio erantzia gure gizartearentzat hori da. Guk Elizbarrutiko ikastetxeak aintzindariak izan da metodologian tan, antzindariagoak izan behar dugu gure balio kristau humanistikoak, etikoak, horrek gure ikaslengaz sortzen. Ze zientifikoak euki behar dabe inoiz baino garatuago mende horretan, etik arloa eta balio duen pertsonak izan behar dira. Ez deu balio izango edozer, edozen eran, edo edozein presiotan. Eta hori da Elizbarrutiko ikastetxe moduan gure erronka nagusia.